Bueno, gure gurasoek, gure aita egon zan apur bat, hori sindikatu elan ero, hori zegoen zan, da, honek zera ziren, batzuk izan, da, nazionalistak, da, gure aita egon zan apur bat, karo, berak lanen biarra, izatzeko. Da, lehenkotan ibili izan horre kaminu eiken, hori Durangotik Zaldibarra doiena, eta han ibili ziren da zein, baina, handik amaitu izan nien, gero baso zer emi ban da, ipini eben janari banatzen, ze horregon zan racionamentu ero banatze bien, da hierrunek kamioi eguen, da kamioekin ibitxe zan, horretan bazterretzetara eta erun izan lekuetara janari banatzen ibitxe zan daitxe. Amazan hortulari oso ona, baina primerakura. Guri nego esan zementerak montante, aziz eretxeko landarak hartzeko, eta gure honak leheneko lorako fortu hartzen zanien, tomati erosera, arek azizek eta ordeizoa zen, gero urren urterako eretxeko. Lortua bat zen, kalidade batzuk oso onak. Da joetesan Eibarrera, bendegi izan zen, da Ibarren nebezonek klientela oso nauten. Joetesan zenien, tren txikiz ez ototzien obreru entrena, goxeko zazpitardietan, da netorte esan, da, gura holan, hortulari oso amazan. Zuretzean, orduan... Erroti eguen, urun eiteko, hartu urunek, jentik ekarteagoan eiteko, eta, eitxezan, eta ondo.